inguratuta. Ondo inguratuta egon, bizitzan. Aholkoa Badau, zeo zerrobedik? Komo baina zuretzat, ezta? Ez. Ondo inguratuta egotea ezinbestekoa da. Ondo inguratuta. Hau, baino leku oberik. Gaur, ez duzu enion topatuko. Datozela gure lehiakideak! Ere ze ondo, Mikel eta Garbine, Ainhoa eta Marcos, Ibai eta Markel. Hori betiko da. Komo inguratuta, Jaski. Hori betiko da. Baizu baini. Ondo. Mikel eta Garbine ze moduz? Ondo. Zaraustarrak, Nebarrebak, 4. saioa gurean. Bai. 575 euro. Garki. Dirua neurtzeko ondo dago euro batzuk, ezta? Bai, ondo. Oinarriz komunitatea da, minusen, euroena. Uste, danona dala. Bueno, Mikel ze moduz, egunak aurrera joan ala, ja, lekutxuet hartuta eta guztara. Bai, lasaitzen da, hasierako ze hori bintza zertu dugu. Tensillo hori eta... Sagarra bezala, ez da? Berde etorri ginen eta orain pixkanaka... Gozatzen. Zer zara, sagar gozozale edo? Bisila. Bai, Ai, niri kostatu. Eta konpota, alde edo kontra? Nahi joitez. Ez. Garbinek zer dio? Ez, nirez. Nik sagarra. Sagarra. Bai, bueno, sagardo, hortxe gabiltz. Bai. Garbine ze gogogaz, gaur? Ba, beti bezala, finalea iritsi aurrena, a ber... Eta bidean gozatu aldala? Bai. Ondo pasa. Ongi etorri, bikote? Eskerrik Ongi etorri zuok ere. Ainhoa eta Marcos, Gabon. Gabon. Ni esker. Ondo? Bai, ondo. Gogotxo. Azteko eta behin. Afinatuta? Ez. Afinatuta? Aber, aukerie dago. Badakizu abestu behar duzuela. Espazioen nahi abestu joan orain. Aukerie dago. Bai? Eta zakuari guk egin? Ez zaku eruandakuan, kantauko gure soina. Abestuko dugu, pitxa, lasai. Ainhoa, Marcos, abestuko dugu. Ez dakidana, bueno, 3. saioa gurean. Bai. Oñatetik Ainhoa, Donostiarra Marcos. Nolatan ezagutu zenuten zuek elkar? Ba, aurreko urtean nik Donostin ikasten dut, eta nire pixukidea zan Marcosen klasekidea. Orduan, ba, hola zautu ginen. Begira? Bai. Eta... Dano karaga rosario. Laguntxu, rosario. Eta hori da orduan. Hori da, bai. Horrela definitu ezakegu bezala. Bai, baina lagunak. Vale. Vale. Marcos, txaro! No. Eta elkar ezagutu bezala esan zenuten. Gu joan garra daukagu Minuzera. Bai. Eta etorri. Bueno. Ez, pixkanaka. Ari ginen bakoitza bilatzen gure aldetik, bikoteak, eta ez du kuajatzen. Ez, Eta azkenean? Enterau ginen, bea gogotxo gula nire bai, eta zangen, batera fango gara. Eta kontura zerako, ebentxe gara, eta kantatzen segitu gainera. Sorte hon bikote. Kerrik asko. Ibai eta Markel zen moduz mutilek. Ondo. Ongi etorri, Ibai zer urduri apurtxuet? Bueno, esperotako bino lasaio, oso ondo. Baiko ondo, bai. Markel azteko gogoaz egongo zari. Bai, ondo, bai. Pisukideak. Pisukideak non? Gasteizen. Ikasten bertan, Ibai zu, ze ikasten? Ni giza nutrizioa eta dietetika. Zer moduz doa? Hor doa. Digestio zaileko karrera. Bai. Markel, ze ikasten zu? Nik Euskal Filologia. Eta zer moduz? Ondo, gustora zabiltz. Bai. Ederto, afizinoen artien, Ibai, gauza asko, bai, esku pilotan, umetatik? Bai, txikitatikan anaian pausak segitzen eskupelotan, eta ja azken urtean jautzi nuen, baina, bueno, bai. Betiko anaia ari da edo? Ez, anaiak ere bai ja utzi zuen, bai. Bueno, aritutakoak. Hori da. Eskuak zailduta bintzat, ez da? Eskuak nahiko lan egia zen. Eta zure afizio nagusi zen, Markel? Bizikleta, hemen? Txirrindularitza? Ondo, kirolari bizek? Eta ze gogoz zatozien Minuzera zer egiteko gogoz? Bueno, aldela... Probatzea, esperientzia probatzea, pixka bat. Aldela botera irabaztea ere. Hori, jarriko dugu helburuen artien. Ondo. Iritsi zaigu, Markel, txirrindulari eta oso ona, omen. Bueno, bai. Egia esan. Ni sartu zaren bezala pentsatu dut. Tipo nahi sasoia, eta nervioa, gatza, hanketan, ez da? Aldapa gora berezeki? Bai. Bai, ez da. Ondo, aldapa gora eukiko zuen hemen, be? Bueno, animo. Zorte hon ongietorri, zuek? Asko. Eta ongietorri zakuari ere. Pasa barrura. Erne, gaur! 94.000, ala! Zaziren da horreina barruro. Pasa, etorri! Torri lazai! Ondo. Gaur uste dut naparkazta nabariagoa izango dela, Beraiek dira, baina pixka bat arratuta. Txistu ere jo dut eta leitzarrak, hau pazuek! Ondo! Amazabal institutua.
puntuak banatzen hasteko unea. Guk banatu zuek eskuratu aldala. Arrastoz, arrasto. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Mikel Garbine. 10 lagunetik 5 badira. Zer? Eskerrak. Askotxo. Neskak. Klasekideak. Euskal Herrian oso ezaguna da figura hau. Oso ezaguna, Euskal Herrian. Euskal Herriko oso zer, bai. Bai, zerbait? Bizkaitarrak. Ezagunak, Erdila diamutxen. Ainhoa Markos? Bai? Euskal Iztunak. Bertsolariak. Zer? Bertsolariak. Nola? Venga, oso ondo! Oso ondo, Laroita puntu, bikote, iritsi eta... 10etik 5 uste eurek. Hori ere, bai, Claro. aztertu beharrekoa, ezta? Aztertu beharrekoa. Arrastoak agertzen hasiko dira, 2. taulatik kasunetan, eta hausia lehenengoa. Estatus handia duen organoa da. Bihotza. Ibai Markel. Azala. Garuna. Bi dituzu, baina ez dituzu ikusten. Begiak. Ikusi. Birika. Hau da. Beste Laroita Mar. Ibai Markel, zea faltzen zuri epizuen? Entrenamentu asko. Bakarroi asko? Bai. 3. tabla, lehenengo arrastoa. Arrasto handi bat, Afrikan dago. Sabana. Elefantea. Egipto. Nolatan, Ainhoa? Esan dozte elefantia, eta honeik esan daue, ba Egipto. Ez zegoen beste aukerarik, ja? Elefantia, Egipto. Esan, ni lo geratu nintzen bertako ibai batean. Zirta. Ilaski bertxelari, oso ondo. Mikel Garbine, zuek ezkatuta. Bai? Bai, 0. 0 puntu. Ibintzi batzuk egin. Bai. Ondo egin, eta listo. Ainhoa Markos ez taldean. Zarau zarrak, lehenbiziko puntuen bila. Ozen demora. Txikia, oso txikia. Txinurrixa. Zigara, bai... Eulia. Baria. Gertu. Baria, Eulixa. Erlea, beltza da. Moskitua. Beltza da, ondo. Kakalardua. Ondo. Egan. Txoria, egaztia. Flamenkua. Zela da beste. Ostruka. Ostruka. Ziznia. Bai. Ulia, tintaien. Ilia paintzailea. Ulia tintaien, margoketan. Nori? Peluke, Pertsonari, bezeruari. bezeroari. Ondo. Kalera, Ikain. nori, ze kolore, ze kolore? Gorria. Metxak? Hau, galdetzen nori. Vale, Ondo. Asmatuta zegoelako, ja, bai, ondo. Ni Miguelita Garbineri galdetu nahien nola banatu dituzten rolak. Norri izango da hilea paintzailea eta nor... Hori garbi Bueno, ba, eza marra, zeritzen dut. Banatu puntua, Irurogei! Ez da baina polita litzateke. Norri izango da nor? Zu hilea paintzailea edo ni? Beitu, txisti hona da. Ondo. Eta zu lotxatuten zeranien? Bai, hobeto. Ondo. Apa, Mikel, txalo benoa! Mikel, da con humorigaz! Hori da. Mikel, da con humorigaz! Ainhoa Markos, zuek ondo? Bai, Oso ondo. Bai ez da, puntuak irabazita, hilea ere dotore. Hartu lekua mesedez, Ibai Markel, ez aldean. Bizkor, Bota proposamena beldurri gabe. Lepora. Eta hasi. Hortza garbitu. Pasta, hortzetako pasta. Bai. Oso ondo. Espainia marrotu. Alegia. Glosa. Espainia. Pintala labiosa. Ondo. Espainietako, bai. Oso ondo. Txakurra, zaldia.
Lehoia. Ez. Txakurra bai. Bestea zer da? Txakurra eta katua. Bai. Eta? Borrokan. Eskapo, katua txakurrai eskapo. Bai, orduen? Txakurra? Katuaz eskapatzen. Txakua? Txakurra katua harrapatzen. Bai. Hori bai. Bai, bai. Azkeneko dira nahaztu, Katuaren atzetik, ondo. Egin zehar ginen esaten, txakua rakutaren taketik. Jode. Danak, oso ondo, iruro baina. Hauka. Ibai, Markel. Zuek ere ondo, ez da, imintziotan. Etxean aritu zarete, prestatzen edo? Gutxi. Imintzia gutxi. Hasieran bai, bino, gero jakusien oso ondetzen olaiten eta utzi menun. Uste ezagun telebizara goazen dago, eta listo. Horre egin dezagun gaizki jenda horrean, ze ondo, hartu lekua bezez. Mikel Garbiñe bestaldean. Beste iruko bat, bikote? Bai, goazen, demora. Pentsatu banatu lanak. Eta hasi. Betaurrekoak, teleskopioa, eguzkiak, errein Eguzkirako betaurreko beltzak. Ondo, Eguzkirako betaurrekoak. beltzak. Katarrua, estula, jarabia, Botika. Botika, ondo. Oso ondo. Eta hirugarrena? Zaldi gainean, zalduna eta zalduna. Bai. Eta, Trostan. non daude? Karrera, lasterketa, baiak saltatzen. Ondo. Neukain nahi dut. Tarrola gorrela hartu ditu dira, ez da zuzenean. Claro. Markel, zu jokei modura ere? Hori gogorra da, Txarto ez bai, sasoia Planta bai, daukazu? bai, bai. Ni jarriko gani zaldi gainean, zaldia, bai. Bueno, animo. Jode. Zei mintziokanak ikusi ditugun, beste iruro gina. Gain. Hieroglifikoak. Bai, Prest, Mikel, Garbiñe. Lehenengoa, denpora. Sukaldean aritzen gara, Urrea, Lasi, ez, urrea, urrea bai. bale. Urrea Betik, bi- betik, venga. Urrea, Irakurri, hasi fala. irakurtzen betik. urrea, afal, afaltzen. Afala urrea. Afala urrea. Ontzat eman du. afalda. Afala urrea. Afala urrean daude. Afala urrean. Vale. Ondo. Garbiñe gana neuzu zentzen begikunikaz, ontzat eman dut. Bai. Nik entzun dut plin, beraz? Ontzat eman dute, esan daizune, ontzat eman dute. Ia bigarrena, denpora. Zauria sakona bada. Ben da Potter. Ben Ben da? Harry. Ben da Harry. Bai, Ah. bai. Ben Affleck, Ben da Harry. Bueno, Ben da Potter be, bai, Bai, Ben da da beste- Harry, Ben da Jarry. Medikuntza alternatiboa. Benda Potter pizka bat, eta horrela, puntu. Ondo. Aino eta Marcos, eroglifikoetan bikain zuepe, bai. Bueno, Bai, Bai, erakutsi, bai. lehenengoa denpora. Zurea alda, katu... katu, Katu siamesa. bikain. Tu, si abeslaria, Maiari mesa esaten dio Cervantesek gazteleraz, katu siamesa, bikain. Etxean, baduzue? Ez, niritza guztien Ze, Marcos? Ez, arreba katua baino ez dela ez. Arreba haugazu, katutza atzuk, ez? Bai, eta naia txakurra. Jode, ze ondo. Eta zu? Zu, Marcos? Ni, Marcos. Vale. Gizarte zerbitzura deikari gara. Bigarren eroglifikoa, denpora. Apurtu egin zait. Takolo. Ez, Tic-tac. Txirri. bai? Txirringa. Oso ondo, oso ondo. Vale, ez dakit horretik. Txirrin... Ida, bai. Azalpena eginda dago, txirri-in, haino azaltzen, txirri-in, gaga erdiaga, txirringa. Oso ondo. Nik bentsat Lady Gaga aurrekoa zala. Zaxat, Lady Gaga eta, esan dozte, zia. Dorain? Oin bai. Eta, Boteak dituzu hainoa, orain. Hombre. Bai, un puntu, ondo. Oso ondo. Ibai eta Markel ikustezu iezen maila dagoen emetik, eh? Bai. Bai, zuek zer, eroglifikoek asmatzeko prest. Bai. Bai, noski.
Hau pasuek, lehenengoa denpora. Gurea ez da izango... Betiko. A ver. Kobetikora. A ver. Betiko. Ez? Kobetikora. Beti... Betirako. Hori bai? Betira, doakoko erdia, betirako. Betirako, bale. Ondo, lemizikoa, zailena, Ondo, bigarrena, denpora. Plazara irten da. Errekortaria. Oso ondo. Errekorta eta aria. Errekortaria, bikain. Zer da, hau? Zema puntu? Eun. Eun! Zer? Txisterik azakazu? Txistekateak aurrera darrai, bai, idazki, bai. Oso ondo. Kasunetan amaiak, zean uritik, bai? Bale. Txisteka, misteka, oraindik liburuak ere ustiatzen jarraitzen baitugu. Saiatuko naizena den, nola irakurtzen den ere, hemetxe hauak jarrita, horrek ere ematen dio. Ia, venga. Orduan, txistea ondo, ea ondo irakurtzen dudan. Bai? Ados? Prestatu bete? Bai. Honela dio, irakurtzen naiz, Kartzelara iritsi berria den preso batek, bertan dagoen beste presoari. Txaron, Mikel Garbine, ari nahi txistea kontatzen, eta zuek... Ze maixu geratu zaila. Txalo, bero bat, eurei mesedez. Bai, ondo. Ondo? Zer da, hau? Estrategia. Zer da hain importantea? Kontatu, egin dezagun denok barre? Hori komentzen, kontatu txistea? Hori barre itxeko. Ni moduan, A ber, barriro. kartzelara itxi berria den presoak, bertan dagoen presoari. Esaten dio, eta zu zergatik zaude ba hemen, eta besteak erantzun. Jode, ez diatelako irteten uzten. Wow! Mikel eta Garbinarekin da pentsatzen, horretarako eten dugu gure izketaldia. Eta okerrezan naiz, lehitzatik barre ironiko bat entzun dut. Bai, erditik. Errepika dezakezue barre ironiko hori, mesedez? Hora ire ez, ezta? Ondo. Eskerrik asko nortzen, bihal... Amaia? Amaia. Zean uritik, Amaia. Apa, Amaia, zean uritik. Eta orain, Ainhoa eta Marcos. Marcos eta Ainhoa, sopranoa bata, Mugan taldeko korista bestea. Ez, benetan, Behaiekin batera. Bega, eureka zatera. Eurekin batera? Venga. Hori bai? Ados? Bai. Bat, bi, ta hiru. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu. esku honetan dago zure. Marcos oso ondo. Marcos oso. Ainhoa zer. Finalera pasea, Abia puntua zen. Ainhoa, ni ganbara bezbatzako sopranoa naiz. Eta Marcosek, ni koro batzuk egite ditut. Marcos, esango dizu gauza bat, Oso ondari, txalo ero bat, Marcos. Ainhoa zeure moduen. Ordaindu barik tik eta datara barik ez. Ez, Ondo. Hori ere egin behar da, noski. Mikel Garbine, bukatu duzu eia? Aspaldi gu. Aspaldi. Azteko prezio. Broma, azairezen lanean. Zure txistetik. Hori. Lehenbiziko eskua. Gogoan izan, dio. Zein da, berbena senda belarraren izen zientifikoa? Berbena officinalis, berbena officialis, berbenus bulegun, edo emplastum berbenae. Verbena oficialis. Verbena officinalis. Hori bai? Oh. Bigarna. Nor da argazkiko kirolaria? Saioa Otaegi, Oiane Otaegi, Eider Otaegi edo Sara Otaegi? Saioa Otaegi. Nere botea? Eider Otaegi. Oiane Otaegi. Oso Bai. Eta, batzuk? Để đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố, chắc hẳn là Thượng tá Vũ Xuân Bảo đã phải trải qua rất nhiều những chuyến đi dài để phá án như thế ạ. Vậy thì cái sự chia sẻ. Eta galderak dio. Ze herrialdetako irratia entzun dugu? China, Filipinak, Vietnam, Japonia. Vietnam. Good morning, Để Vietnam. đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố, chắc hẳn là Thượng tá Vũ Xuân Bảo đã phải trải qua rất nhiều những chuyến đi dài để phá án như thế ạ. Hango euskal Vậy thì irratia, cái pixka, sự ezta? Tonua eta. Txibai ondo? Bai. Txize bermiot, bebai. Txize.
Beste zerbait da, noski, seguro denik. Ondo. Ondo. Mikel Garbine. Ze herri dau? Aduna, Auritz, Otxagabia, Orreaga. Otxagabia. Eta Auritz igual. Orreaga. Auritz. Oso ondo. Gogoan izan. Ge batzuk? Prokrastinazioak mesede gutxi egiten digu. Bueno, horrekin lotura, saldiak. Horrera. Hilda gure katue. Eindau. Zeitz. Ezkutatu dugu. Testamentue. Eindau testamentue. Momendako. Ondo. Ari gara, bizkanaka, Mikel Garbine. Askatzeko aukera ere bai. Ez. Segi ba. Zein barazki erabiltzen da mondejoa egiteko? Zerba, azalorea, porrua. Porrua. Baita. Ona, bai, mondejoa. ona. I! Pikante pixka bat egin. Pikante ja da, nari. Bai, za. Nik ja bai. Beti alde. Puntua pilatzen ari gara. Komodina jokoan. Aurrera? Vale. Saiatuko gea. Bai? Animoak gora igotzeko, gauzak ez utzi, geroko. Bai, Ondo! Ondo! Komoina! Mikel eta Garbinek eskuratu dute euren bigarren eskua Marcos eta Inoa zeuena. Eta jakitunak esana. Eutsi eskuari, aldala. Zer ari zara jaten, frikandel bat jaten ari bazara? Gazta, saltxitxa, arraina, aingira. Saltxitxa. Badakit gaiaren inguruan. Bai. Beti tokatzen zaizu, Marcos? Bai, beti tokatzen zaidai. Bueno. A ber, eunaldiz agertuko da eunaldiz ingo barre, klaro. Norena da kantu hau? Pistola batekin kalean apurtzen legea borrokatu. Eta galdu, legea borrokatu. Eta galdu. Eskale. Euskabidean mugatik, zazpi eskale, sasoi ilunak. Sasoi ilunak. Errotea. Zazpi eskale. Oso ondo. Elortza hemen? Bai? Liturriaga eta Josu. Ondo. Josu Zabala. Zerri da? Arrigorriaga, Laudio, Usansolo, Andoain. Usansolo. Errotea. Laudio. Oso ondo. Ene. Ondo zuek, puntuak arrantzatzen, Nola du izen argazkiko instrumentuak? Malaika, malabalalaika, balalaika, malabalaika. Balalaika. Oso ondo. Malaika. Jakupende malaika. Lanien, Ainoa eta Marcos eta beste galdera bat. Nola esaten da naste borrastea Eibarren? Masa-nasa, laparkada, arraparra, zirriparra. Masa-nasa. Errobatea. Arraparra. Beste errobata bat. Zirriparra. Oso ondo. Garbine. Askatzeko aukera. Te bat. Jakitunak esana. Dena dakiela uste duenak, bastetako ikasi ez da. Hori ba. Ez, oingoz ez. Ainoa Marcos. Entzun, adi! Ez da giro, Wow, ze animalia entzun dugu? Koipua, Tasmaniako deabrua, basurde afrikarra pelikanoa. Edo Marcosen anai arrebak. Eta baidan. Basurde afrikarra. Koipua. Tasmaniako deabrua. Eta ondo garrita dauka izena, Bai? Jota.
Ainhoa Marcos, baurre guaz. Falta. Adi danok, ze izen du kirol honek? Cycle ball, cycle goal, ball tour, cycle soccer. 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 Hori. Cycle soccer. Cycle ball. Ondo? Probatu duzu? Ez. Askatzeko aukera, Ibai eta Markel. Bai edo ez? Saiatu? Bai. Jakintza mota handiak izaten ditu jakinmin guztiak. Ba, jarraitu egingo dugu Ainhoa eta Markos. Ze gehitu dugu Donestebeko armarrian. Izarra, basurdea, zuaitza, isa. Isa. Oso ondo. Eskatzeko aukera. Askatuko dugu. Ainhoa eta Markos. Lasai, esan ondo, lehenengoan. Jakintza uste handiak izaten ditu jakin min urriak. Zuzena da? Ondo! Oso ondo! Beste komorin bat! Ibai, Markel, puntuz ondo gabiltza? Ei. Komo baina, lortuko bagenu, primeran? Erraingoan. Bizitakoek esana. Zenbat urte bizida batez beste, untxia. Hiru bederatzi 14 22. Polita, Ui, bai. 14. Gero usain etxarra, Bai. Honek besutan hartzeko gumoten dago, Gero, Behatzi. ondo? Ez da asko, Ja. Behatzi. Ze filmetako soinu bandakoa. Ze film, Dance on the Floor, Flash Dance, Flash Gordon, Dr. Flash. Flash dance. Bai, txura. Hone pausudako, Hala zen? bat, bi, itza, azken proebie. Bai? Gonna feel it, bai. Karo, uste nuen nahi nahi, kalentadora kaseta. horrela. Ezin dut, beharko nuke vale. dana. Beharko nuke. Bai, beharko Baina nuke dana. Hartu lekuan gauzu, jaski? Eta erortzen da. Eta gero ondo itzen dago. Vale, orduan ez hartu ez da. Bai. Zora. Buka ezagun saioa, mesedez. Eta gerokoak. Ibai Markel. Zer gehitu diogu Zaratamoko armarriari? Hosto horiak, hosto berdeak, marra gorriak edo marra urdinak? Marra gorriak. Baditu, ba? Hosto berdiak. Hosto horiak. Bai. I? Eta aurrera? Nola esaten da ergela, goizutan, tonpalua, binatua, ziroldua, purtzulia. Ziroldua. Hau pasuek. Batzuk. Bizitakoek esana, beti irribarrea duenak, faltsukeria adierazten duela. Eta eskondo te da, ondo te do, zeo te da. Kaukorik gura unibertsoa, zein hitz ezkutatu dugu, ikusiko, jolastuko, bazkalduko, libratuko. Bazkalduko. Libratuko. Ondo libratuko te do, zeo te da. Zeta? Eta? Esan dia, libratzeko aukera? Ez? Nola du izena fruitu honek? Rusatia, taruia, salaka edo arrumea? Rusatia. Tarulla. Salaka. Ui, eta zer daba? Marcos?
Gozuda hori. Sortea da. Izango da, ez da? Itxura badu. Ainhoa, Marcos. Probatu? Edo? Aurrera bestela, Bai. Probatu? Hortzak beti agerian, zurikeria. Ai. Ai! Libratu? Abarka azpian. Libratu da? Bai. Baita, asmatu ere! Komodina, osando! Markagailuak ari dira zara utzen, 350 puntu eta komodin bat. Oñati Donostia, 450, bi komodin. Oiartzun Errenteria, Ibai, Markel, 540. Punto dagokienez aurretik, mutilek, Ibai, Markel, komodin barik. Arriskatu. Zein da zuzena? Lehenengo errondan, talde bizkaitarrak dira. Los Zopilotes Chirriaus, Belako, Eskean Cristo, Ingot, Mocedades, Catamalo, Calacan, Seamaiz, Sune, Oliva Gorriak, Sua. Mikel Garbiñe. Belako. Mungikoak. Ainhoa Marcos. Sua. Ibai Markel. Mocedades. Bilbon, sortua. Osondo. Seamaiz. Errekalde auzoan. Ainhoa Marcos. Ingot. Itziarripinaren taldea. Ibai Markel. Eskan Kristo. Arratikoak. Katamalo. Zarrabetzun. Sortua. Azkena. Komodinak dituzuet erabili. Oliva Gorriak eta 150 puntu. Ainhoa Marcos. Bigarren errondara goaz. Adi, Lapurdiko udalerriak dira. Aurti Ezpeleta, Angelu, Baiona, Etxebarre, Arbona, Azparne, Miarritze, Ustaritze, Ospitalepea, Ea. Baiona. Ibai Markel. Angelu. Bigarren udalerri handien hau. Miarritze. Ainhoa Marcos. Ustaritze. Hau ere hiriburu izana. Azparne. Mikel eta Garbiñe. Etxebarre. Duda. Zuberoan dago ba? Ainhoa eta Marcos. Ezpeleta. Ondo. Herri ederra, hiperzagunak. Arbona. Komodina. Hortara, gozituzten bita. Aurtitik beste 150 puntu. Hirugarren erronda, Arabarrak dira. Ibai Markel, zeuek hasi erantzuten, Mundaiz, Zubia, Alabedi, Estafetak, Aleu, Iñak Irratia, Geu, Urkulu, Urtegia, Alea, Kainakaiz, Zuatza, Uartea, Susana Abaitua, Ekora. Alabedi. Alabedi Irratia. Zuatza Uartea. Kainakai. Gasteizi Mundura. Alea. Estekaria. Ekora. Eta ez taldea, bertakoa. Uinak Irratia. Ibai eta Markel. Susana Abaitua. Aktore Gasteizarra. Mikel eta Garbiñe. Geu. Komo binek erabili gabe, Komo baina erabili gabe. Eta hogeira geratu gara, Mikel eta Garbiñe 520 puntu. 750 Ainhoak eta Marcosek, 540 Ibai eta Markelek. Mikel eta Garbiñe gure zarauzarren
azken saioa gaurkoa beraz. Listo. Hasierako puntutxu horiek. Bai. Oso. Ez gara egin hor. Pena puntu bat eren hori zaizu horpegian, seinale hona da hori, Ondo egin gara. Alegia, gustora aritu zarete. Beti gehiago nahi. Gustora eta lanak ondo egin da. Esan dakoa, lau saio, laugarrenean etxera, baina aurreko hiruetan finala jokatuta. 570 euro irabazi ditugu. Mikel, zertarako? Zer egingo dugu diru horrekin? Kapritxon bat, seguro. Kapritxoren bat, zein, horrela bat. Fain bat, Bai? Sarro bizkarrekin. Sarro bizkarrekin. Oso giro ona, Hemen jarri duzuena, zuen artean daugazuena, polita eta plazera zuekin aritza, beraz. Bai, zer derra izan den gainera, zer alkarri ikusti, Barriro, alkarra etortzi, bai. Eta nik nahiko nuke esan, jendeai dudetan daunai etortzeko, ez? Guk ez badeu iten programa hauek euskal komunikabideetan, guk inberdeula alegintxo bate bai, danai auspu emateko, eta animatzeko dudan daunai, ondo pasako. Gainera hori ere bai. Aupa zuek! Aupa, Mikel! Aupa zuek! Segulakoa, Mikel eta Garbine azte bikotea, azte hitza Garbinek amaieran. Ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, horrelako jena behar dugu. Baina, bueno, bestelako ere badukagu. Zuek ere ondo, Ino, Marcos, primeran. Lanak ondo egin da, Ibai Markel, zesanik ez? Gaur iritsi gara. Ondo, indartzu sartu gara. Bai. Aurreraino egiteko bidea topatu dugu. Ondo? Ondo. Eroso? Bai. Eta orain zer dator? Sokatira. Prest? Fizikoki, mentalki? Bai. Puntu gutxiago zen dituzen zuek, beraz, erantzuten lehenbizikoak. Ados, bi talde kartu lekua, sokatirara goa. Venga, joa. Denbora, zein hiritan ospatzen da Bime musika jaialdia? Bilbon. Zenbat hemisferiotan dago banatua burmuina? 7. 2. Nork idatzi zuen Egunda Santimamina poema? Paso. Gabriel Arestik, zenbat ese daude garrantzitsu hitzean? Bat. Bai. Ze lurraldeetako antzerki taldea da Iduzkilore? Lapurdi. Bai. Zer da zuretzat, zure amaren anaiaren ama? Amona. Ondo? Nola du izena Irungo erakustazokak? Fikoba. Zein kontinentetan dago Kabi mendia? Asia. Asian. Gipuzkoako zein herritakoa da Intza Alkain aktorea? Ordizi. Lasartekoa. Abestiaren arabera, malkoaiei esker, zer gara orain? Itxasoa. Arabako zein herritan dago Euskal Gastronomia Museoa? Gasteizen. Laudion, ze esan nahi du latinez, amigdalak? Estarria. Almendra, zein urtetan sinatu zen Schengengo hitzarmena? 96. 85, zein motatako instrumentua da? Tuba. Aizeskoa. Ondo. Nor da aita Urano eta semea Zeus duen greziar titana? Apolo. Kronos, astelen santuan jaio bazinen, asteko zein egunetan jaio zinen? Astelena. Bai. Ze ezizen ezen ezaguna Edson Arantes do Nascimento, futbol jokalaria? Paso. Pele, bertsolaritzan nola esaten zaio hitz berbera bertso bateko errima egiteko errepikatzen denean? Poto. Bai. Nork zuzentzen du Errenteriako Kukai dantza taldea? Jon Maia. Ondo. Nola du izena urtarrilaren 20an Donostian banatzen den sari nagusiak? Urrezko Danborra. Ondo. Zein urtera arte sinatu du Xeraldo Bekerrek Realean? 26. 26. Zein apaingarri borobil jartzen da atzetan? Eraztuna. Zein arlo artistikotan izan zen ezaguna Emiliana Zubeldia Nafarra? Margolaria. Musikan, zein pailazo antzesten zuen Jose Ignacio Ansorena txistulariak? Takolo. Mirri, Estatu Batuetan eta Kanadan, Waldo gisa ezagutzen den pertsonaiak nola du izena Europan? Paso. Wally, zein kolore du Miluzeren logoaren L letrak? Horia. Ingalaterrako zein hiritan dago British Museum museoa? Londres. Ondo. Zenbaki erromatarrak adierazten dituzten izkien artean, zeinek egiten dio erreferentzia kopuru handienari? M. Emek. Uepa, bai. Ze zinemagilek asmatu zuen Charlotte pertsonaia? Paso. Charles Chaplinek zenbat izar ageri dira Txinako Herri Errepublikako banderan? 4. 5. 1960tik gora, zein urtetan hil zuten Martin Luther King? 76. 78. Nola dute abizena Gasteizko bi anaia eskalatzaile ezagunek? Iñurrategi. Pou anaiak zein da Uruguaiko hiriburua? Montevideo. Bai. Sokatik ederrak ikusten ari gara, Ainhoa, Marcos.
zort askorik ez, bueno, harin da bilenien ja utxoiek iristen dielako, baina ondo, Ainhoa Marcos moduz. Bai, ondo. Zain genuen gaur jane garringo genula. Ja. Finantzu baterako gogoz, zauzie, baina irauten urrenguen laugarrena izango da. Bai. Betaranon lekuan egongo zarete. Abesteko aukera bat, Ainhoa. A ber, Gustauen zain gora, hau pasoet. Eskerrik asko. Ez zuten itxuratxarrik, platora sartu diren bezala ez esan dugu. Epa, bikote hona dago, Ibai Markel. Eta finalera, ino? Bai. Ez ondo? Bai, zuzenean. Bai, ez da? Eroso sentitu zarete? Bai, ondo. Kargaz eta harin, esan nahi dut? Bai. Pena litzateke etxera horrela harin bueltatzea. Bai. Pixu pixka bat badaukagu banatzeko, Kilotan ez dakiz ematen, eurotan, gaur, jokoan, 90.000 Ito digo nahi zidazki. Eta bezarle plana omen da, saioa bukatu, eta Leitzako zirkulo tabernara joatea. Leitzeko gure launekin, hau pazuek! Amazador institutotik. Ilunpiez. Pentsa, ilunpie. Ilunpia. Eta lotura izan bezake, finalarekin, zirkulo du izena, baina kabartzena esaten diote. Gauza asko topa daiteke bertan. Ondo. Gomendagarria oso. Etxeko deialdia bat egiteko unea da, bueno, gabaki guazierotik zaudetela, baina orain aplikazioarekin finalak geugaz bat egiteko momentua. Ibai Markel, ondo finalerako gogoz, egon gozarie. Ondo. Hau litzateke Markel esprina. Bai. Bai? Ena izosuna, Ez? Hau igual portua gehiago, Bai, guzti, ikusiko dugu. Orain arteko bidiez eizen da. Gogorra? Bueno, intentsoa. Basamortuko trabesia bat, edo ez horren beste? Ez, horren beste ez. Basamortuetara orain goaz. Zorte hon, Ibai Markel, basamortuak dira denbora. Sahara. Tanami. Darien. Gobi. Uyuni. Sherwood. Kalahari. Atacama. Sinjaraya. Antártica. Karakum. Egiaztatu egingo dugu, 11koa jarrita, Ibai eta Markel, lauakatx. Denbora dago aldaketetarako, Gabi egiaztapen. Lauakatx. Hiru. Akats, honetan egiaztapenik ez dago, baina 18 segundo, 3 aldaketa egiteko. Azkar? Denbora. Ibai Markel, urrezko galdera, adi. Bi handienak dira. Irakurri izenak, denbora? Hauetatik, bi handienak zeintzuk izan aldira. 1000 euro jokoan. Zemuz? Horregon behar, ez da? Bai. Sahara. Badakigu baietz, basamortua dela. Bai? Ozeano Atlantikotik itsaso gorrira, Afrika iparraldeko, basamortua.
Gobi eta Uyuni basamortuak dira, bai? Gobi, Txinako iparraldearen eta Mongoliaren hegoaldearen artean dagoen basamortua. Uyuni, berriz, gatzezko basamortua, Bolivian, Potosin. Kalahari eta Atacama basamortuak dira, bai? Afrika hegoaldekoa, Kalahari, Hego Amerikako basamortua, Atacama. Baiezko eremua osatzeko Antartika eta Karakum ikuste ditugu, bai? Zuzena da? Antartika, basamortu polarra, izotzez, elurrez estalia. Karakum, erdialdeko Asiako basamortua. Izenak area beltza, esan nahi du. Ezezko eremuan, Sinjaraia. Zuzena da, ezezko eremu horretan? Oian tropikala baita, Sri Lankan kokatua. Landare, animalia espezietan oso aberatsa. Ibai eta Markel 200 euro. Momentuz. Sherwood. Ez du desertu moduan jarri? Ibai, zer? Ez ait. Markel, ez dakizu? Orduetan ibili gaia. Sherwood. Ez da. Basamortua zuzena da? Ingalaterrako basoa baita. Robin Hood bizidan lekuen. Hain zuzen. Darien ezezko eremuan. Zuzena da? Basamortua ez, Oiana da. Panama eta Kolombia lotzen dituena. Ibai, Markel, 250 euro eskuratu dituzue 10 kontzeptu zuzen jarrita. 11koa izango da genu, Sakurako bidean kokatuko ginateke. Gaur etorrita Sakurako bidean kokatu? Ez gaizki. Tanami, zalantza batzuk eduki ditugu. Nahi. Ezezko eremuan geratu zaigu. 11ko satuko dugu, Tanami? Horixe akaso agarra. Basamortua Basamortua Australian. baita, Australia iparraldeko basamortua. 250 bikain 10 esmatuta, bueno, Sakurako bidean ez, baina 1000 euro irabazteko aukera bai urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitza beharko genuko horretarako. Ibai, Markel, bi handienak dira, galdetu dugu. Zuen aukera izan da, Sahara. Bai? Hamaika herrialde hartzen ditu Saharak, 9 milioi kilometroko basamortua baita. Karagarria, Ibai eta Markel, 1000 euro irabazteko aukera. Zalantzako orain, Bai. Urduritasunak be bai, Bai. Zer? Atakamakin gaude hor lehorrena o zehose sonatzen zigun, pero dudetan. Handiena nahi dugu. Ja. Sahara zuzena da. 1000 euro irabazteko aukera, Ibai, Markel. Gobi, zuzena da? Antartika! Antartika, 12 milioi! Ibai, Markel! Baina bikain, Ez dugu basamortua erabat gurutzatu, baina bide polita egin du. 250 euro, lehen biziko saioan. Oso ondo! Segi horrela bikote! Oso ondo! Ze guztatu eurekin!